Ai, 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 ai. Bizitza, eh? Bizitza zer dan, eh? Zer da bizitza? Aukerak. Bizitzak aukera dira. Bizitzan aukeratu egin behar da. Aragia ala arraina. Zientziak ala letrak. Imuntzo ala beloki. Zuek zuen aukera argi daukaza? Nik ez hain argi. Ez hain argi. Nik argi daukaten bakara da, aragia horreia bilak. Hoize, aukeratzea, ez da gustatzen nire, aukeratzea. Hoize, hoi da nire arazoa, niretzako aukera guztiak dira onak. Ona. Danak. Nik aragia eta arraina nahi ditut ere. Biak jango nituzke. Zientziak eta letrak, biak, ikastolan biak ateatzen dituen. Diskriminaziorik, bietan gutxi. Edo eskaz. Gohatzen zeate, eskaz jartzen zuten egin horretan. Noiz errekuperatuko dugu, eskaz. Iaztu gartzen? Noiz errekuperatuko dugu, eskaz. Imuntzo eta beloki, biak batera entzun nahi ditut. Trikiti isa, bueno, aspergarri isamarra delako, bakarka, eta panderoa bakarkare, bueno, onuk 2007an tortura metodo bezala onartu zuelako. Baina, gauza batzuetan, ezin aukeratu, esate baterako, ardoa ala garagardoa. Biak, ezin da, hil egingo zea. San Juan ala San Pedro. Biak, erdibidean gelditzen zea ura dao, hil egingo zea. Zuin melodiko eskubikoa ala ezkerrekoa. Berdin di, biak iguala dia. Ni horrelako erabakiak hartzeakoan blokeatu iten ez. Eta guaintxe, kriston blokeoa dakat virusan asuntoarekin. Eta telebista piztezu, tantxe azaltzea tipo bat, musuko igabe, esanaz. Hemendik aurrera, musukoa jartzea beharrezkoa izango da. Bai, jarri merkot, zera, izebak oparitutakoa ipenikot, izebak bi oparitu izkit. Bat morea izartxoekin, eta beste bat negurako. Panazkoa. Baina, orduan, nire lagun prudenik esatik, baina ez du edo zeinek balio, PPF3 izan behar du gutxienez. Ah, bueno, bale, ondo babestu behar dut, bai, bai. Baina, segidan, nire lagun txustik esatik, hori, boterearen kontrol sistema bat da, gu beldurrean bitarte zapalduak izateko. Eta ni orduan, alas barrikadas! Erdibidean dago, beti nago guztiekin ados. Gel hidroalkolikoa saltzeko kampaina bat dela, Corte Inglesak San Valentin asmatu zuenean bezala, loreak eta bonboiak saltzeko. Bale, bai. Birusa eskuetan peatzeko diseinatua da hola gu akabatzeko. Bale, baita ere, bai, biekin ados eta denik kasu egiteko, eskua garbitzaitut, eta ez hiltzeko, nire maniak. Baina, ojo, gelik erosi gabe. Supermerkatuetako ateetan ematen dut, baina barrura sartu gabe. Sarte mate sistema kapitalista! Toallitak, dena garbitzeko balio omen dute, baina botatzen badituzu kontaminatu egiten dute. Zer egiten dut nik? Trapu batekin garbitu, eta segidan trapuari zu eman. Jake mate! Eskuan, garbitu behar dira bai ala ez. Bueno, banik bada ezpada beharri gabe ere, aste artero garbitzeitu. Eta batzutan, ostira batzutan ere, baita ere, garbitzeitu. Jaken... Bueno, hau jake matez, hau izatekotan, enroke, agian. Kontua da, ni guztionekin beldurtu egin naizela. Beldurrak nago, eh? Beldurra kutsatzeari. Beldurra izunei. Eta beldurra jendearen txapari, mesedez, utzi pakean, nahikoa daukat nik nire zalantzekin. Bueno, eta zalantzak dituzula aipatzen badiozu baten bati, esango izu, negazionista, joder, haizu, a ber, mesedez, negazionista ez, izatekoetan izango daiz, zalantzista, agian. Ah, musukoak, hori bai, zaila, erabakitzea eta aukeratzea. Musukoak, hendez hartuko, zenbat mota dauden aztertzera, eta bar. Baina, bueno, segurazki etzinaten fijatuko, etxekoak ere etzinaten fijatuko, baina buru handi xamarra doka. Eta buru honekin, musuko txiki aukere bat zeba ezu, baizu, emateu, aurpegira grapatuta dara mazula. Gria, besarkadak, bai ala ez. Nik emango nituzke, baina ezin da, ezin da. Horrean, batzuk iru metrotatik itzaite izute, eta beste batzuk besarkada eta bi muso emate izkizute. Total, ia familikoa, ea, etorgenea, ea, mua, mua. Honi, esan nionik, bai,
egia da, erlazio estua daukagu, eta jatorra zea, baina ez besarkatu. Ui, zeba! Bueno, distantziak mantendu behar dialako, nire urologa zarelako, eta horreintxe lanean ari zarelako, konzentratu! Bueno, nik gauza bat argi daukat, Hemen nik aurrera, ez dut gauza bakar bat aukeratuko inoiz. Gargoa behen, afaltzeko, Aragia eta Arraina egingo ditut, biak. Eta Imuntzo eta Beloki jarriko ditut Igerratian, biak. Eta Maisa eta Isiar, eta Laitza eta Maider, eta Twin... Bueno, edo isilek ere afaldu dezak. Eskerrik asko.